Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erroke jauna, erroke jauna, Kristo erroke, Kristo erroke, erroke jauna, erroke jauna. Erroki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jangoikoari, eta pakea lurrean haren gogoko gizonei, haina hundi eta eder zaitugulako, gorazu, bereinkatuazu, gorespen zuri, auspezagur, eskerrak zuri, jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztialduna, jauna, seme bakar Jesukristo, jainko jauna, jainkoaren bildots, aitaren seme. Zuk kentzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Zuk kentzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erroki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa Jesukristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko maitea, urtero zure semearen piztueraz poztu egiten dituzu gure bihotzak. Egin ezazu ospakizun hauek, eginez betiereko zoriona iritsi dezagula. Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginen liburutik. Egun haietan, Pedro eta Juan tenplura joan ziren, arratsalde erdiko otoitzera. Tenpluko ate eder esaten zioten sarreran, jaiotzatik errena zen gizon bat zegoen. Egunero, ipini oizenan, tenplura sartzen zirenei limosna eskatzeko. Pedro eta Juan tenplura sartzen ikusirik, limosna eskatu zien. Pedro eta Juan begira gelditu zitzaizkion, eta Pedrok esan zion, begiratu guri. Ura begira jarri zitzaien, haiengandik zerbait hartuko zuelakoan. Pedrok esan zion, ez dut zilarrik, ez urrerik, baina daukadana emango dizut, Jesukristo Nazaretarraren izenean, jeiki eta ibili zaitez. Eta eskuineko eskutik heldurik, jeiki arazoi egin zuen. Bat-batean, gizonaren oinak eta hankak sendotu egin ziren, salto batez zutitu eta ibiltzen hasi zen, eta bere oinez sartu zen tenplura apostoluekin batera, saltoka eta jainkoari goraka. Herri guztiak ikusi zuen ibiltzen eta jangoikoa goratzen, eta ate eder ondoan eserita limosna eske egoten zena bera zela oharturik, harri eta zur gelditu ziren gertatutakoangatik. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Piztu da Kristo, aleluia, gure gandago, aleluia, jainkoak baitu gaur Kristo piztu, aleluia, bere indarrez piztuko gaitu, aleluia, aleluia. Piztu da Kristo, aleluia,
dago, aleluia. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin, Jesu Kristoren evangelioa, San Lukasen liburutik, aintza zuri jauna. Jesusen bi ikasle, Emaus izeneko herrixka batera zihoazen, Jerusalendik 11 kilometrotara. Jerusalenen gertatutako guztiez hizketan ari ziren elkarrekin. Eta hizketan eta eztabaidan ari zirela, Jesus berbera gerturatu zitzaien eta haiekin joan. Haien begiak ordea itsu zeuden eta ez zuten ezagutu. Jesusek esan zien, zeri buruz ari zerate bidean elkarrekin hizketan. Haiek gelditu egin ziran. Aurpegia ilun eta bietako batek, Kleofas izena zuenak erantzun zion. Zu izango zera, Jerusalenen egun hauetan gertatu dena jakin ez duen kanpotar bakarra. Jesusek galdetu zien, zer gertatu da bada? Haiek erantzun zioten, Jesus, Nazaretarra, profeta ahaltsua zen, egitez eta hitzez, jainkoaren eta herri guztiaren aurrean, baina gure apaiz buruek eta agintariek heriotzara kondenatu dute, eta gurutzean josi. Guk uste genuen berak askatuko zuela Israel, baina badira 3 egun hori gertatu zela. Egia da, gure arteko emakume batzuek harriturik utzi gaituztela. Goizean goiz joan dira hilobira eta ez dute gorpua aurkitu. Gainera, Jesus bizi dela esan dieten aingeruak agertu zaizkiela esanez etorri zaizkigu. Gutar batzuk ere izan dira hilobian eta emakumeek esan bezala arkitu dute, baina bera ez dute ikusi. Orduan Jesusek esan zien, bai zentzugabekoak zeratela, bai motelak profetek esandakoa sinisteko. Ez alzuen bada Mesiasek hori guztia sufritu behar bere aintzan sartzeko, eta Moisesengandik hasi eta profetaz profeta liburu santuek berari buruz dioten guztia azaldu zien. Zihoazen herrixkara gerturatu zirenean, Jesusek aurrera jarraitzeko keinua egin zuen, baina haiek harren eta harren eskatu zioten, gelditu zaitez gurekin, berandu data eta iluna gainean da. Herrian sartu zen haiekin gelditzeko. Haiekin mailan zegoela, Jesusek ogi harturik bedeinkapen otoitza esan, zatitu eta eman egin zien. Orduan begiak zabaldu zitzaizkien eta ezagutu egin zuten, baina Jesus desagertu egin zitzaien. Haiek elkarri esan zioten, ez algenuen bihotza sutan, bidean hizketan ari zitzaigunean eta liburu santuak azaltzen zizkigunean, eta berehala jeiki eta Jerusalenera bihurtu ziren. Han 11 eta haien lagunak elkarturik aurkitu zituzten, hau ziotela. Piztu da jauna egiaz eta Simoni agertu zaio. Bi ikasleek bidean gertatutakoa kontatu zieten eta nola ogia zatitzean ezagutu zuten. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan Emauseko bi ikasle haien pasadizoa entzun berri dugu. Ezagunak egin ziren bi ikasle haiek, alde batetik esan genezake ez direlako ezagunenetakoak eta horrek ulertzera ematen digu Jesusek ez zituela bakarra, 12 ikasle edo 12 jarraitzaile, horiek ziren bere apostoluak, bere ondoan pertsonalki gauza guztiak ikusteko eta entzuteko aukeratu zituenak eta gero bere berri ona mundu osoan zehar zabaltzeko. Baina gero badakigu bazegoela beste taldetxo bat, gutxi gorabehera 72 lagunez osatutakoa eta baita ere Jesusekin asko egoten zirenak, oso gertukoak. Eta haien artean baita ere bazuten Maria Magdalena eta holako batzuk, baina 72 horiek
Jesusengandik oso gertu egoten ziren eta askotan parte hartzen zuten Jesusek egiten zituen hitzaldietan edo Jesusekin ekartzen ziren haren ejempluak, haren parabolak, haren irakatsiak entzuteko. Eta gero, gainera, bazegoan beste talde bat, pixkate zabalagoa, 300 gehiago jendez osatutakoa, erabat joten ez zirenak, baina bere burua Jesusen jarraitzaile bezala nolabait jotzen zutenak. Horrek ulertzen ematen digu Jesusek 200 jarraitzaile zituela bere heriotza eta piztuerako momentuan. 200 hola kalkulatzen dira, hola konsideratzen dira, gero hortaz aparte jende askok eta askok entzun nahi izaten zuen, ikusi nahi izaten zuen jakin mina baitzeukan, baina bere burua ez zuten Jesusen jarraitzaile bezala konsideratzen. Baina laren hauek bai. Orduan Emauseko bi ikasle hauek edo 72 horien artean, edo beste 300 horien artean kokatu beharko genituzke. Baina horrek ulertzera ematen digu, bazituela Jesusek halako jarraitzaileak, 12 apostoluetaz eta gertukoenetaz aparte. Eta nahi izan zuen haiekin topo egin, kasualidadez bezala. Hala gerturatu zitzaien eta haiek ongi hartu zuten. Beren preokupazioa Jesusekin konpartitu, beren tristura, batez ere haientzako salbatzailea eta Mesias bezala konsideratzen zutena, hilik ikusi zutelako, edo Jerusalenen gurutziltzatu zutelako. Jesusek garbi aski aipatu nahi izan zien liburu santuek ziotena. Eta modu edarrean haiei adierazi, eta baita ere guri ulertzera ematen digu, askotan aipatzen diguna, itun zaharra eta itun berria ez direla kontrajarriak. Badagoela mentalidade aldaketa bat itun berrian. Badagoela revelazioaren halako sakontze handi bat itun berrian, baina ez direla kontrakoak. Badagoela jarraipen bat bien artean. Eta Jesusek argi aski demostratu zien haiei erakutsiz, profetek esaten zutena kunplitu zena berarengan. Eta horrek, beak gero aitortzen dute bukaeran, halako poza, halako sua piztu arazten zien bihotzean. Esan genezake Jaungoikoaren hitzak eragina bai zuen haiengan. Eta gero, oso polita da, honekin bukatuko dut, zein momentutan eta nola ezagutzen duten Jesus. Eta batez ere, bi ezaugarren bidez edo bi ekintzen bidez ezagutu zuten Jesus nor zen. Ohartzen gera, Jesusek piztuera ondoren, itxura zerbait diferentea zeukela, berazan, bere gorputz berberarekin, hilobian egondu zen gorputza hilen artetik piztu zen, baino zerbait diferentea zeukan eta ez zuten berehala ezagutzen. Horregatik, bi momentu ezinbestekoak gertatu ziren. Lehenengoa, esan genezake, karidadea. Elkarrekin zihoazten bidean, eta Jesusek aurrera segitzeko keinua egin zuen. Iluntzera zihoan, eta garai hartan arriskutsua zen, ilunduta ibiltzea bidea haietatik. Bat ere, esan genezake, farolarik etzegoan, ilun bidea erortzeko, edo lapurrek harrapatzeko, edo edozein gauzak gertatzen altzen. Eta haiek miserikordiazko obra eder bat egin zuten. Karidadezko eta harrera ona haientzako kanpotarra zen norbaitentzako, eta esan zioten favorez, harren eskatu zioten gelditzeko. Haiekin afaltzera, haien etxean lo egitera, eta segituko zuela biharamunean. Hori gauza edarra da, halako harrera, Jesusengandik ikasitakoa, eta Jesus berberari eskaini ziotena. Eta gogorazten digu horrek, Jesusek nola erakutsi zigun, txiki hauetako bati egiten diozuena, neri egiten didazu, eta kasu honetan jakin gabe, berari pertsonalki egin zioten bi ikasle hauek. Eta gero Jesusek ogia zatitu zuenean, eukaristia etorri zitzaien segituan gogora. Eta horrek ere erakusten digu, eukaristia, meza santua, ezinbestekoa degula gure erlijioan. Jesusek utzi digun oparirik handiena degula, eta bertan aurkitzen degula bera.
bertan topo egin dezakegula pertsonalki eta ezagutu dezakegula bera, Eukaristian eta karidadean. Eta gero jakina, Jaungoikoaren hitza entzun eta barneratzean. Hiru bide horietan, Jesusekin topo egin dezakegu, Jesus gure adiskidea hobeki ezagutu eta gehiago maitatu dezakegu. Eta egingo ditugu orain gure eskariak. Eskatuko dugu, egunero bezala pandemia hau bukatu dadin, gaixori dauden guztien alde, eskatuko dugu baita ere, haien lanpostua arriskuan daukaten guztien alde, krisialdi ekonomikoak kaltetu ditzazken guztien alde, eskatuko dugu solidaridadea, eskatuko dugu argitasuna, agintarientzako justizia soziala bilatu dezatela, denok bakoitzak aldun heinean elkarri laguntzeko borontatea izan dezagula. Haien guztien alde eskatuko dugu, Jaungoikoak argia eta laguntza eman dezagun. Gurekin egon, gurekin Jauna, oraino dugu hitz egin, heldu da gaua, iluna, gurekin egon, gurekin. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan, Jainkoak goresteko eta gizona salbatzeko. Onartu Jauna sakrifizio hau, beraren bitartez gizaki guztiak salbatu bai dituzu, eta iguzu zure ontasunez izan dezagula gorputz eta arimako osasuna. Jesukristo gure Jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, gora bihotzak Jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jaungoiko gure Jaunari, egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz, santu, Jaungoiko alguztidun beti ereko horri. Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusia agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospe eta aintzak goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, santu, santu, santua, diren guztien Jainko Jauna, santu, santu, santua. Zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, Osana zeru goienetan, Osana zeru goienetan, bedenkatua Jaunaren izenean datorrena, Osana zeru goienetan, Osana zeru goienetan. Santu zera bai Jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure Jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez, hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez,
Artzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose, bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztiudun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emai guzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldi eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emai guzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna zuk esnada apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Una hemen jangoikoaren bildotsa ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zuen etxean sartzeko, baina esan zazuz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Eskatzen dizugu jauna, zure semearen sakramentuetan parte hartzeak libra gaitzala gure pekatuetatik eta gizaki berri bilakatu arazi gaitzala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zurekin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guzialdunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean, aleluia, aleluia. Eskerrak jangoikoari, aleluia, aleluia. Eta San Miguel laguntza eskatuz, bitartekaritza eskatuz, gaurkoan ere bukatuko dugu. Gaurkoan
bisitatuko zituen, oingo pandemia hau izan ezparitz, Gorriki, Uitzi, Arruitz, Etxarri, eta gero atxaldean Mugiro eta Aldatz. Danak beste modu batera, baina espiritualki eskatuko diogu baita ere laguntza, bedinkazioa, babesa gure Aralarko aingeruari. Miguel aingeru, zeru buruzagi, zoriontsu, gorde gaitzazu, hemen eta non nahi, eta beti.